Orain besteak beste, iaski, UEMako kideak ditugu gurekin. Bai, ikerketa barri baten berri, eman behar dugulako Goizanarenarekin eta Eneritz Albizurekin, Goizana arratsaldeon. Eneritz arratsaldeon. Bueno, bi herri ikergai izan dituzue, biak kostaldekuek, biak bizkaitarrak, biak herri euskaldunak ezagutzari dagokionez, baina kale erabileran sekulako aldean nabaritu duzue ikerketa baten bitartez, Bermeo eta Ondarruri buruz ari gara. Besteak beste, hizkuntzaren garapenien eragiten duten faktoreak aztertzen ibili zaretelako Goizane, UEMan. Okerrezpan hau enkarguzko lan bat izan da? Bai, nolabait. Bai, aspalditik geneukan kezka bada egia zan. Egia da, UEMan egiten dugu horrelako udalerri euskolnei begirateko behatoki lan bat egiten dugu, eta aurretik egin izan ditugu azterlandak ezagutzaren inguruan, eta hor ikusi da, udalerri euskaldunetan ezagutzak nolabait beraka egin duela. Beraka edo batzuan mantendu egin dela ere, baina joera beranzkoa izan dela. Baina erabileraren inguruko azterlanak ez ditugu egin izan, eta bai geneukan horrelako premia, horrelako azterketa bat egiteko premia geneukan. Ikusten genuelako realitateak desberdinak zirela batean eta bestean. Ezagutzari dagokin ez antzerako xamarra bazen ere garapena, bilakaera, bai desberdintasuna daude erabilerari dagokionez. Eta horietarako bi mutur badira Bermeokoa eta Ondarrukoa. Horregatik azterlan honen arrazoia. Bueno, ikerketa orain egun gitxi aurkeztu duzue, Eneritz 10 egun eskaz, Bermion izan zen aurkezpen hori bai, besteak beste, ia 80% ezagutza jendeak badaki euskeraz. Zer gertatzen da gero erabilerarekin eta batez be gaztien erabilerarekin? Bai, ongi esan duzun bezala, 80%koa da ezagutza Bermeon, eta erabilera aldiz 30%koa da. Eta Ondarroan gertatzen dena da, 70%koa dela ezagutza eta erabilera ere bai. Beraz, Goizanek esan duen bezala, bi mutur horiek alderatu nahi genituen, hain zuzen jakiteko zein faktore diren hor eragina dutenak. Ezagutza bai bietan altua izan da, zergatik erabileran halako aldea eta gazteak aipatu dituzuzuk eta gaztei dagokionez ere, 15% da, Bermeon euskaraz egiten dutenen portzentajea, eta Ondarroan aldiz 82%koa, beraz... Ze alde, mutur batetik bestera, eta orduan ze gertatzen da? Esaten gabiltzerako, ia ze gertatzen den ikertu da, inok ez dauka barita magikorik, hori ere esango dugu, baina ze gertatzen da, Goizanen, nondik asko gara mapan kokatzen kontuak? Bueno, lehenengo eta behin izan behar dugu faktore askok eragiten dutela erabileran. Gu azterlan hau egiten hasi ginenean hipotesi batutatik abiatu ginen, eta bata zen, hipotesi bat zen, kokapen geografikoak izan behar zuela nolabaiteko eragina. Baita aldaketa demografikoak ere, turismoak ere izan behar zuela eragina. Bai eta inguruko udalerrietara joaterakoan, hango hizkuntza ohiturek nolabait eragina bazteukatela herrira itzultzen ginenean, ezta? Eta orain, azterlanaren bukaerara iritsi garela, frogatu dugu horiek eragin bat izan badokatela, baina beste hainbat faktore, behar bada kualitatiboagoak direnak, horiek ere badokatela eragina ikusi dugu, ez? Errebizitzaren indarra, erreferenteen papera, idatzi gabeko arauen indarra ere bai, eta hor badoien bat faktorek ere bai, erabileran eragiten dutenak, ez da? Sakondu egingo dugu horren inguruen, eta aurretik eta kapitulo hau iztalera eta mamian sartze aldera, Eneritz egin duzuelako lan inkesta batzuekin, baina talde lanien bebai egin duzuelan. Nola egin duzuelan eta zenba denbora egon zareten lanien? Bai, denborari dagokionez, ez dakit Goizane hasi ginen urtarrila planteamentua eta martxoan jendearekin biltzen eta horrela, eta uztailean amaitu dugu beraz, 6 hilabeteko lana izan da. Eta guk esaten dugu parte hartzailea izan dela batik bat lan hau, batetik inkestak egin ditugulako, 1024 inkesta egin ditugu bi udalerrietan, Bermeon 500 pasatxo eta ia 500 Ondarroan. Eta gero guretzat oso garrantzitsuak izan dira baita ere talde eztabaidak. Talde eztabaidetan orotara 40 lagunek parte hartu dute. Bi udalerrietan 3 taldetan banatuta, gazteak batetik, helduak eta adinekoak. Beraz 6 talde guztira. Eta ondoren elkarrizketa sakonak egin ditugu nolabait udalerri horietan soziolinguistikaren inguruan zer esana zuten pertsonekin. Eta horiek 8 elkarrizketa sakon izan dira, 4 Ondarroan eta 4 Bermeon baita ere. Eta iritsi da, ondorioak erakusteko momentue, ondorioetako bat esan dugu gokapen geografikoa zer gertatzen dago Goizane?
Bueno, kokapena, bai, badakigu, desberdina dela, Bermeo badagoia Bilbo alderaka, Mendebalderako dago, Ondarru Gipuzkoarekin mugan. Mugan dago, eta esan dezakegu Ondarruk badaukala nolabaiteko babesa, bai? Bere inguruko udalerri guztiak, bai, euskaldunak dira. Eta erabilera maila gainera nahiko altua da guztietan. Eta inkestetan, Eneritzek esan duen bezala, 1000 eta piko inkesta pasa ditugu, eta inkesta horietan ikusi duguna da, galdetu diegunean mugikortasunari buruz, kanpora ateratzen direnean lanera, aisialdiaz gozatzera, ikastera kanpora ateratzen direnean, ea ze hizkuntzatan aritzen diren. Ondarrutarren erdiak esan digu euskaraz aritzen dela. Hau da, naiz eta lanera joan, kanpora euskaraz aritzen da. Eta ia beste erdiak esan digu alduen guztietan euskaraz egiten duela gainera. Ze gertatzen da Bermeon? Bermeon berdina galdetu diegunean, 10% esan digu euskaraz egiten duela lanera edo ikastera edo aisialdiez gozatzera kanpora ateratzen denean. Eta gero ere bai datu bat esanguratsua dena da, beste 100 altu batek esan digu, 150tik gorako kopuruak esan digu, alduen guztietan ere euskaraz egiten duela. Hau da, bermeotarra kanpora ateratzen denean ez dauka horren beste aukera euskaraz aritzeko. Beraz, hor badago faktore garbi bat, kokapenarena dela, ez da? Kokapenaren faktorea, gero erreparatuko diogulako, ez direlako hain garrantzitsuek, ondori dagokienez, turismoa, migrazioa eta bar, denpori badago egingo dugu, transmisioa, motivazioa, badirelako hitzklabeak ikerketanetan bai. Transmisiori dagokionez, bizontzat galderie, goizan ibili zara apurtxuete arduradun honena guztiarena, ze gertatzen da transmisio motelagoa, umien 15%, berba egiten badun euskaraz Bermeon ze gertatzen da? Bueno, hor ikusten dena da, batetik ezagutza transmititzen da, bai? Orduan jakituria badago, bai? Gaitasuna badaukate. Ze gertatzen da, normalean ereduak gaztelaniazkoak direla, bai? Oro har, gurasoek, eta gaina horrela aitortu digute, gaztelanierako joera bat badaukate, bai? Orduan, aurrek ikusten duten ura ikasten dute. Eta hor ikusten da, gainera aipatu digute, gaztetxoak gero eta gaztetxoago 8 urteren bueltan hasten direla gaztelaniaz hizketan. Gero bai ikusten da, helduak eta aurrak elkartzen direnean, badagoela nolabaiteko joera euskaraz aritzeko, bai? Badaukatela, euskaraz egin behar dugu, baina banatzen direnean, aurra berein aleti daudenean eta gurasoek berein aleti daudenean, erdaraz hasten dira, bai? Aurrek ikusten duten ura egiten dutelako. Eta eragina dauka, hori gertatzen da, orain lehen baino gehiago? Suposatzen dut, bertako izan da, Bermeotarrak gara, eta bertako izan da, guk umetan gure artien euskaraz hitz egiten genuelako orokorrien esango nuke. Bai, transmisioaz hitz egin dugu izanek, transmisioaren etenaz nolabait, eta hori baita ere lotu dezakegu erreferenteekin eta erreferenteen aldaketa batekin, eta zeuk esan duzun bezala, ez da, hor egon dela nolabaiteko aldaketa. Transmisioan etena gertatu da etxean, baina baita ere eten hori ikus dezakegu gertatu dela erreferenteen falta bat, edo euskaraz egiten duten erreferenteen falta bat sumatzen dugulako bai etxetik hasita, aipatu bezala, baina eskolan jarraituta, eskolan irakasleek aipatu digute lehen aldia dela azken urteetan ikasleek eskolan bertan, gelan bertan euskarako ariketak gaztelaniaz egiten dituztela, eta gero baita ere, eta hor nahi dugu baita begia jarri, aisialdian, bai futbolean eta eskolatik kanpo egiten dituzten ekintzetan, erreferenteen indar hori euskarari lotua ahul sumatzen dugu, ezta? Aipatu digute talde eztabaidetan agian gaztelaniaz egiteko joera handiagoa dagoela aisiari lotutako hainbat guneetan, eta ikusten dugu bai begiraleak, bai entrenatzaileak eta halako figurak oso garrantzitsuak direla aurrentzat. Gero aisiarekin lotuta be bai, herrian arrantzale gunetan eta parrandan agertzen zain, oso horri euskalduna dalako, eta donok euskaraz gabiltz eta belaunaldi ezberdinetakoek be bai, baina egia da arrantzale kutsu hori
hori galtzen doa leku danatan, ala beharrez, lehen portu betete egoten zen, orain ez, itsasoko munduaren gainbera horrek eragina izan du Bermeon esate baterako, ondarrun baino gehiago, lehen ikusten zielako herrira ez detozen arrantzalien poteu eta bar, da guztia euskeraz zen, euskera entzuten zen herri zen, orain hori desagertzen du ebe bai, goizan horrek eragina dako ebe bai. Bai, aipatu digute gainera, bai talde eztabaidetan, bai elkarrizketa sakonetan gai hori atera da, eta bai, aipatu da nola arrantza munduaren gainbeherak ere ekarri duen, euskaren erabileran ere bai gainbehera bat. Nola baiteko euskaren inguruko errepertorio zabal bat bai garatu da arrantza munduaren bueltan. Zergaitik herri baten bai da bestinez? Ondarrun, aipatu digutena izan da, naiz eta horrek gainbehera bat izan, euskara hala ere beste guneetara ere zabaldu egin dela, hau da espazioak irabazi egin dituela aipatu digute. Lehen esaten zioten tximinirik gabeko etxeetan lan egitea omen zen, bankuetan lan egitea, eta pixkatez korbatadun jantziekin lanera juten ziren horiek eta horiek gaztelanez hitz egiten omen zuten lehen, komentatu digute Ondarrun. Baina gaur egun horiek ere euskaraz ari omen dira. Badago nolabaiteko arau sozial bat euskararen aldekoa dena Ondarrun, ezta? Orduan, gune gehienetan, harreman sare horietan euskaraz egiten dute Ondarrun, eta Bermeon gertatzen da gehiago, idatzi gabeko arau hori gehiago dela erdararen aldekoa. Gero, hizkera oso berezia du, bai herri batek eta bai bestiek, eta ez dakit arrotasunez batzuk gehiago zaintzen duten, eta beste batzuk konpleju gehiago erakusten dugun. Bai, hor oso garbi ikusi dugu batik bat talde eztabaidetan eta hitz egin dugunean bermeotarrek gehiago ikusten dutela beraien euskalkia, zuen euskalkia esango dugu, gutxiespen sentimendu batetik edo euskara batuarekiko urrun eta urrun gainera batua izango balitz bezala euskara eta beraiena haren aldaera bat edo behintzat basuago ikusten duten zerbait da. Hori oso ezaguna dalako, eneritz eta urte asko pasatu dira, ez, nik ez dakitxe euskeraz, nik bermietarrez. Horixe beraz. Orduan esaten da, horren beste urte eta gero oraindik ez gara konturatu? Bai, ala dirudi eta horixe, zeuk esan duzun bezalaxe esan digute talde eztabaidetan eta Ondarroan justu kontrakoa. Hau da euskeri. Hau da euskeri beraiek egiten dutena da euskara. Eta euskara batua, euskara da baita ere, baina beraiek ez dute sentitzen gutxiago denik kontrakoa arro sentitzen dira. Gainera esaten dute beraien izaerarekin bat datorren hitz egiteko modu bat dela eta horri garrantzia ematen diote. Eta adibidez euskalkiaren kontu hau ikusi dugula lantzeko moduko zerbait dela, ze zuk esan duzun bezala, bai Ondarroan, bai Bermeon, hizkuntza bereziak eta bereiziak dira biak, eta balioan jartzeko moduko, hizkuntza edo, hizkuntza ez euskalkia dute bi herrietan beraz, Bermeon badago lehen gaia horri lagundu behar diogu herritarrei hori. Diagnostiko egiten jarraituko dugulako, gero zer egin daitekeen jakiteko. Turismoari dagokionez, Bermeon badatoz, lehen ez da egoten zen. Zer orain badatoz kanpotarrak ikusten, ez dakitza eragina daukan, Ondarruk momentuz ez daukalako horren beste turismo bez. Bai, hori edo ez da ipagarria bez. Ez zaigu iruditzen gakoa hor dagoenik, Bai aipatu dugu, faktore moduan, bai aztertu dugu, eta datuak oso bestelakoak dira. Ondarrun 8.000 bueltan, torri zian, pasatu zian, turismo bulegotik, iaz, eta Bermeon hirukoitza bada, kopurua. Eta gainera azken urteetan 10.000 ere igo eginda. Kopuru hori 10.000 pertsonatan igo da, hotelezaiak eta tarteko. Uste dut, azken pare bat urtetan 157 edo igo dela. Hori da, esanguratsua da nola igo den. Eta aipatzen zena zen asko direla eguneko bisitak izaten direla. Eta gakoak ez ziren horren beste hor ikusten. Naiz eta garbi dagoen turismoaren gaia, bai batak zein besteak, aztertu beharra daukala, eta pixkat hizkuntzaren gaia, eta gure nortasunaren gai hori sartuta, ezta? Turismoa sustatzen dugun horretan, ezta? Bai, dagoen gai bat dalako mai gainean dagoena, baina nahiko barria dalako, eta horri nola aurre egin ere, uematik basabiltzatela nien, esaten, herri euskaldun batera datorrenak,
turista moduen, eskertuko du bai herria euskalduna izatea. Hori da. Guk erderaz edo inglesez kartela jarri beharrien euskeraz jartziek agian izan dezake balio bat. Bai, hori ere aztergaia izango da aurrera begira, ez bi kasua dagokien ez, baina orokorrien, ez da? Bai, aztertzen ari garen gai bada, eta azpeitingea dagoeneko martxan jarri da, turismoa sustatzerakoan, hizkuntza gai ardatzetako bada, eta ari gara lanketa bat egiten UEMaren barruan hainbat udalerrirekin batera. Bai, hain zuzen UEMan bertan lantalde bat dago, bereziki horretarako lan egiten duena udal batzuetako teknikariekin eta UEMa barruko jendearekin. Eta gero, euskaldunak etzienak, kanpotik datorren jendearen eragina be, ez da aipagarria izan, ez da, faktore moduen? Ez, gainera datua berdina da, 17% da, Euskal Herritik kanpo jaiotakoen kopurua, bietan, bai Ondarrun da bai Bermeon, 17%koa da. Hor ikusten dena da, eragina izatekotan izan dela, inguruko herrietatik etorritako jendearena. Behar bada, Bermeora inguru erdaldunagotik etorri dela jendea, baina ez oso urrutitik ere oro har. Zer egin, honi aurre egiteko, diagnostikoa eginda eta ikusita leku baten eta bestien zer gertatzen den, zer proposatu duzue, egia dalako Bermioko udaletik eta ikusten nuen irudietan, aurkezpen nien udaleko ordezkarizek eta bai, badagoelako kezka hori udalarekin harremana guztia euskeraz dalako, horretan ondo dabiltzerlako lanien bebai, udalbiak suposatzen dut, baina bateko errealitatea eta bestekue ezberdinak dira. Bai, hori benetan nabarmentzeko kontua da. Bietan, Euskara Sailetik egiten den hizkuntza politika eredugarria da. Gainera, nabarmentzekoa da, Bermeoko udalak egiten duena, bikainen urrezko ziurtagiria dauka, eta nik uste dut hori txalotzeko kontu badela. Hortik harago, ikusten dugu badagoela zer egina. Faktoreak ikusi dugu askotarikoak direla, eta eremu askotan eragin behar dela. Beraz, Euskara Sailetik bakarrik ezin garela lanean aritu. Zehar lehorrotasunean egin behar dugu lana. Ikusten dugu gazteak, gero eta gazteago ari direla gaztelaniaz. Ikusten dugu kirolarloan ari direla gaztelaniaz. Ikusten dugu, beste herri batzuan ere ikusi dugu, hirigintzak eragin bat izan badaukala, turismoak. Hor guztian, Euskararen gaia ere, erdigunean jarri behar da. Beste gai zarkako batzuk ere jarri behar diren bezala, berdintasunaren gaia izan daitekeen bezala. Euskararen gaia ere zarkakotasunean landu beharrekoa da. Askotan esaten gabiltzenien eta hitz egiten dugunien honi buruz, esaten dugunean udalerri benetan euskaldunak direnak, ezagutzari dagokionez, bi herri hauek oso euskaldunak direlako, baina gero batzuk badira eredu, arnasgune bultzatzaile indar hori dutenak, eta beste batzuk ez, kasu honetan arnasgune bat izango genuke Ondarrun, ez dakit horrela den, jarri jazen aurpegia. Bai. Baina Bermionez argi dago ez. Horren zain dagoen. Hori horrela da, ez da? Naiz eta udalerria handiago dalako Bermio Ondarru baino bai, eta indar hori izan dezakeen ez dauka. Bai, hori da, azkenean ezagutzak, ondo ikusi dugun bezala, ez duelako bermatzen erabilera, ez da? Eta erabilera bermatzeko zer egin dezakegu, ikerketa honetan agertu zaizkigun hainbat faktore landu behar dira, baina horrek erakusten diguna da aldeko ekosistema bat, edo behintzat egoerak edo baldintzak sortu behar direla herritarrek aukera izan dezaten euskaraz egiteko, eta herritarrek aukeratu dezaten euskaraz egitea. Beraz, pixka bat hortik doa lan hildoa. Aukeratu egin behar dugulako, badakigulako, eta zer egin horretarako? Goizane proposamenen artien gauza asko, besteak beste herrizkerari balioa eman, esaten gabiltzena, ez da? Kanpaina ezberdinekin lortu daiteke urratsez urrats izango dalako, epe ertainera begira jarri beharko garalako, urte batzutan buelta ematen duen honek. Bai, eta erreferenteen gaia aipatu da, nik uste dut benetan heltzeko gai badela. Gazteen erreferente taldeak sortu behar dira, daudenak indartu egin behar dira, hori protagonismoa eman bertzaile euskaldunak izango direla bermatu behar dira, dauzkagun elkarteak euskaraz funtzionatuko dutela, bermatu behar da, horiek erreferente bihurtuko ditugula, horien indarra, benetan, areu sozial hori benetan euskararen aldekoa izango dela bermatu behar dugu. Da fokua jarri beharko zaie umei bebai, neritze umien inguruen gabiltzan guztiok, zaindu egin beharko dugu, eta hori bultzatu, eta hori erakutsi euskararen balioa bai. Hori da. Bai hor, ikusi dugu aurren sozializazioan eragiten duten eragile guztiek izan behar dutela hori oso barneratuta, eragile horiek ahaldundu egin behar direla, eta lehen esan dugun bezala hasi etxetik, gurasoen papera
oso garrantzitsua da, baina eskolena garrantzitsua da, aisialdiarena, eta, bueno, 24 ordutan egiten duten, eremu guztietan presente izatea kontu hau. Egingo dute, Bermeotik, kanpaina ezberdinak, sare hau eginda dagoelako bai goizan ez da, Udalerri Euskaldunak alkarrekin harremanetan zaudete, eta aurrera egite aldera bateratuak izango dira ematen diren pausuak bebai, eta egingo diren proposamenak bebai. Hor badau, euskerak 375 egun, beste herri batzutan barrakastatxua izan dana bebai, jarri beharko dira martxan, ez da? Bai, eta guk uste dugu gainera, kasu honetan, Bermeoren kasuan, benetan, kanpaina erabilgarri bat izango dela eta aurrera eraman beharreko bat izango dela. Benetan, euskaraz egiteko autua delako indartu egin behar dena, ez da? Badakigu motibatuta dagoen jendea egon badago Bermeon, multzo hori badago. Gu hasieran beldurtuta geunden inkestak zenbat jendek erantzunko zigun eta erantzuna izugarria izan zen. Jendea ikusten da kezkatuta badagoela. Orduan hori trinkotu, saretu eta hortik inguruko taldetara, harreman saretara edatu behar da indar hori, eta nik uste dut, kanpaina hau erabat baliagarria izan daitekeela. Hori da, estrategia komunak eratzea, ez hitzaidalako, etortzen berbie. Azken esaldi bat, bakoitzari, borobiltzeko, ikerlan hau eta gero, zuek egile moduen bebai, zer ataratzen zui edo zer izan behar dugu kontuen? Bueno, nik uste dut ekosistema dela zaindu behar duguna, ekosistema osoa, bai? Euskararen erabilera ahalbidetuko duen ekosistema hori zaindu behar dela. Oraingo hizkuntza politikak egokiak izan dira, baina hortik haratago joan behar dugu, ekosistema osoa zaintzera joan behar dugu. Eta, Goizanek ekosistema aipatu duenez, nik pixkat goragotik begiratuta esango dut, beharrezkoa dela baita ere, ondarroa bezalako arnazguneak zaintzeko, neurri bereziak hartzea, eta horri zilegitasuna ematea, izan ere, arnazguneetan mantendu behar dugu euskara, baldin eta gero hortik zabaltzea lortuko badugu. Eta ondo egiten ari diren gauzak eta asko dira, ondarroan bultzatu, eta zaindu eta babestu, hau egun batetik bestera galtzen dalako bebai, Goizan Arana eta Eneritz Albizu, eskerrik asko, oso argigarria, zuen hautik azalpen danak entzutie, eta begitiku ez da baikortasunerako aukerak badauzela, jendi hor dauela, agian hori da, klik bat behar dugula ikusteko begien aurrean zer daukagun eta eusteko ni. Bai, altxor potente badaukagu eta horri heldu behar diogu eta azkenean hemen daukagun hori aberastasun bada Euskaldunontzako eta baita munduarentzako ere. Goizan eta Eneritz, plazer bat, zuekin egotie. Berdin, eskerrik asko.